Hilaria Urtenetxe bermeotarrak, Bermeoko historiaren garai ezberdinak jasotzen dituzten 1700 gora argazki, dokumentu, artikulu, bideo edota panfleto doaintzan eman dizkio Bermeoko udalari. Argazkirik zaharrena 1837 urtekoa da, eta argazkia zeinbeste motatako materialak artxiboan gordeko dira, Bermeoko ondarearen parte garrantzitsua baitira. Argazki horietan, Bermeoko herria urteetan zehar nola aldatu den ikus daiteke. Eta bermeotarren ohitura, lan eta bizitzeko era jasotzen dituzte. Adibidez, Bermeoko emakumeen lehenengoa Orfeoiaren argazki badago, 1917 urteko hain zuzen ere. Hilaria Urtenetxek emandako materialean honakoak ikus daitezke. Trena eta ambulatorioaren inaugurazioa 1955 urtean, Bermeoko frontoiaren argazki ezberdinak, talaieroaren inaugurazioa, Bermeoko futbol zelaiaren historia osoa, Gaintza futbol zelaian, Athletikekin partidua eta bar. Horrez gain, toki ezberdinen aldaketa jasotzen dituzten argazkiak ere badaude. Esate baterako, liburutegia lehen, lanak egiten ari ziren bitartean eta orain zelan dagoen. Bermeoko eraikin garrantzitsuenetarikoen inaugurazio ekitaldietako argazkiak ere jasotzen dira. Kofradi berria, musika eskola, lanbide hastapena eta bar. Izaron, lehenengo aldiz Bermeoko ikurrina jarri zenean ere ikus dezakegu argazki horietan. Antzinako Bermeoko argazki asko ere badaude. Arrantzaleak lanean, emakumeak lanean portuan, itsasontziak Bermeoko portua, erreten antzinako labaderoa eta ber. Horrez gain, alderdi politiko zein sindikatuen eskuorriak, dokumentuak eta bar biltzen dira eta artikulu ezberdinak ere bai, adibidez, El Alcázar egunkariak lehenengo Dakarreko kanpainoi buruz idatzitakoa. Bermeoko herria jaso dituen bisita ezberdinen argazkiak ere jasota daude, txiletarrak eta bar. Idurre Bidegurenek, Bermeoko alkateak, eskerrak eman dizkio Hilaria Urtenetxeri doaintzan emandako materialarengatik. Izan ere, Bermeoko herriarentzat altxor bat dela, ondare historiko garrantzitsua dela eta herriari doaintzan ematea benetan eskertzekoa dela adierazi du.